saria, hemen ere jaso dituzu, ezta? Ondoren galetu beharrekoak. Joana, jurista baita, formazioz, eta zigor zuzenbidean doktorea. Gaur egun, Po eta Paide Ladurreko Unibertsitateko zuzenbide pribatu eta zientzia penaletako irakaslea, doktorego tesia 2014an defenditu zuen, eta ondoreneko argitalpen ugari ere zigor zuzenbideko enfoke europearrari buruzkoak izan dira. Esate baterako, arlo penaleko nazioarteko lankidetza judiziala izan du aztergai, Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen gutunak proportzionalitateari buruz diona, eta bar. Eskerrik asko eta aurrera, zurea da hitza. Mil esker lehenik eta behin ekitaldi eder honetara gomita luzaturik UEU-ko zuzendaritzari. Hore bada, zuen artean izaitea gaur, eta apaltasunetik hartu nahiko nukena, zenta zuetarik batzuk, agian ohartuko ziren bezala, ni zigor zuzenbideko erakaslean ez, eta gai hauek gehiago zuzenbide publiko eta politika publikoetako gaiak dira. Beraz, argi eranen dizueten, hitzaldiaren osatzeko, gai hauetan, nibaino askoz jakitunagoa den Eneritz Zabaleta zuzenbide publikoko doktorearen laguntza galdetu dut, eta bere material, ikerketa, tesi eta guziei esker osatu dut hitzaldi hau. Beraz, alde on guziak bereak dira, akatsak nereak, banatzeko. Hau argi utzirik, beraz, lotu gaiten gure gaiari. Hori lau atal nagusietan aurkeztuko dut, beraz, Euskararen estatus juridikoa ipar Euskal Herrian. Beste dimentsio batean sartuko gira, jaiten dizuet, ez da bat ere orain arte aipatu ditugun, beh mundua aipatu duguna orain. Beraz, Bernat Etxeparek aspaldian egidatzi zuen Garaziko Herriak Euskarari eman ziola behar zuen tornuia, behar zuen aukera, gaur egun Ipar Euskal Herriko realitate soziolinguistikoak Garazikoak besteak beste zer pentsan emanen zioken erarlarreko erretoreari. Beraz, jaz argitaratu zen Euskal Herriko zazpigarren inkesta soziolinguistikoaren emaitzek Ipar Euskal Herriaren zat zera adierazten dute. 2021an, iparaldean bizitiren 16 urte eta gehiagoko 245.000 biztanleen artean, beraz badira 411.500 euskaldun elebidun, 24.000 euskaldun hartzaile eta 180.500 erlaldun elebakar. Beraz, zenbaki orokor horietatik, pixka bat seikiago ikusten aldena da, bilakaera 2016-etik, izan dela Euskaldun elebidunen artean 300 iztun irabazi direla, Euskaldun hartzaileen artean 700 eta erdaldun elebakarren artean 5.500 iztun. Hori ere adierazgarri da iparaldeko realitate demografiko berezi batez, eta beraz, pentsatzen dut gero pixka bat beste maien guruan behar ba aipatzeko aukera izanen dela. Beraz, porzentaiak ere hor dituzue, ikasleen artean, beraz, 18 urte arteko gazteen artean, hor ere bilakaera bat ikusten da, 2017-2018 urteetan eta bigarren zutabean 2022-2023 urteetako zenbakiak dira. Lehen mailan, beraz, 140-142 pasagira, bigarren mailan 120-123 eta liseoan 106-109. Beraz, ikusten dena da, murgiltze edo elebidun ereduetan ikasleko purua emendatzen joaiten dela, eta orotara dena kontutan hartuta, ikasle guzien artean 129 da, 2023an eredu horietan eskolatuak diren aurren proportzioa. Beraz, hortaz jabetuak dira euskalgintzako hainbat aktore aspaldian, eta honen adierazle dira, azken urte parean agertu diren ekimen ezberdinak, plazara kolektiboaren adibidea dut gogoan, besteak beste. Errealitate honen gibelean, Euskararen estatus juridikoak badu noski zer ikusia. Irizpide bakarra ez da, baina irizpide garrantzitsuetarik bat, bai. Hizkuntza politiketan, edo hizkuntza politika gabezian, zuzenean eragiten duen estatus bat. Goazen beraz, marko juridiko orokorraren aztertzera, ondotik hizkuntz eskubideen hildua jorratuko dugu, eta agian esploraziolako ertzen ageriak utziko.
Beraz, marko juridiko orokorra. Ipar Euskal Herriko marko juridikoa frantses estatuarena da. Gaur egun Euskarak ez du ofizialtasunik, ez eta babes juridiko lokal ofizialik. Hau da, frantses konstituzio eta legeak finkatutako ingurumen juridikoak frantsesa finkatzen du hizkuntza ofizial bakar bezala. Beraz, frantsesa hizkuntza ofizial bakarra, batasun edo bakartasun linguistiko hori historioan zehar eraikia izan den errealitate sozial eta juridikoa da. Hene sartuko eraikuntza sozialean, aztertua izan da askotan frantsesaren monopolio linguistiko horren eraikuntza soziala, juridikoki lehen pausuetarik izan zen Francisco Lehenaren garaian Villers-Cotterêts-ko ordenantza, 1589, lehen aldikotz, testu honek frantsesa ezarri zuen, Frantziako erresuman ondorio juridikoa duen administrazio edo justizia akta guzien hizkuntza bakar bezala. Ondotik, frantses iraultzaren ondotik, izan zen bigarren urteko termidoraren bigarreneko, behaz, 1794-ko ustailaren hogeieko Gregoriano gutegiaren arabera dekretua. Testu horrek frantsesari ofizialtasuna eman zion, baina indargabe gelditu zen ondoko hilabeteetan. Beraz horiek izan dira lehen pausu, beste testu batzu izan dira, baina hori pixkat pausu garrantzisuak. Beraz, mendeetan zehar, indartu den batasun horrek, ofizialtasun gorenera, saltoa ala ere aski berant eman du. Zagaitik, zeta konstituzio ezberdinetan ez da sekulan aipatu ofizialtasun bakar hori, eta azkenean, 1982-ko ekainaren 25-ko erreforma konstituzionalak du, frantses konstituzioan sartu bigarren artikulu famatu hori, errepublikaren hizkuntza frantsesa da. Beraz, aipagarria da, noiz pixkat kontestu bat emaiteko, pausu hori eman zen, beraz 1982-an, ez zen izan reforma konstituzional bat, zuzenean hizkuntza edo frantziako subiranotasun elementuen inguruko erreforma bat. Izan zen, Europar batasuneko Maastrichteko itunaren berrespenerako beharrezkoa zen erreforma konstituzionalaren karietara. Hau da, askotan frantzian erreforma konstituzionala aski pizua baita, leko askotan bezala, baina aprobetsatzen dute, pixka bat, aukera, beste gauza batzu sartzeko erreforma horta. Eta hor, 1982-an, behaz Maastrichteko ituna izenpetu eta berretxi behar zen, horrentzat behar zen erreforma konstituzionala, eta horrek ze suposatzen zuen, Europar batasuna edo komunitateko indarrak eta kompetentziak indartzeko, frantziak subiranotasun pixka bat behar zuen edo parte bat behar zuen alde batera utzi, ordan horren truk, frantses subiranotasunaren elementuak indartzeko erreforma hortan, besteak beste, frantsesaren hizkuntz batekotasun eta esentzia hori bezala idatzi dute bigarren artikuluan. Jakin behar da, konstituzioaren astapeneko artikulu horiek direla, frantziaren subiranotasuna egiten duten elementuen zerrenda. Beraz, hizkuntza bigarren artikuluan jartzea, simbolikoki aski indartsua izan den, erreforma bat izan da. Beraz hori zen kontekstua. Erreforma hortatik geroz, zegertatu da, biztan da, lehenago aipatu izan den bezala, berrildotik, frantzian ere, bada doktrina konstituzional bat, kontseilu konstituzionalak egin maiten du konstituzionaren interpretazioa. Beraz hori, erabaki desberdinetan emaiteko aukera izan du, 1982-az geroz, 9 aldiz, 9 erabakitan atxemaiten da, beraz, Konstituzio Kontseiluaren doktrina horren aztarna. Orduan, zer da, pixka bat erraiteko ala ere, Frantses Kontseilu Konstituzionala ez da ahunt hauzitegi konstituzional bat, berak ere baditu bere nola erran. Bere gabeziak, zilegitasunaren aldetik. Baina alde batera utziko dut instituzioen kritika, beraz labor bilduz, hiru erabaki hemen aipatzekoak dira, lehena izan zen 1984-ean beraz Toubon Lamassoure legearen karietara, aipatuko dugu geroako, 1986-ean Polinesiako autonomia estatutu berriaz izan dako legearen konstituzionaltasun kontrolaren karietara, eta azkena
1989an hizkuntza gutxituen Europako gutunaren berresteko legearen atzera botatzeko erabaki hortan. Beraz, horiek zan dira, hiru urratz garrantzitsuak. Ondoreztatzen aldena doktrina hortaz, da, beraz, frantsesaren erabilera inposatzen zaie zuzenbide publikoko pertsona publikoei eta zerbitzu publikoko misio bat burutzen duten zuzenbide pribatuko pertsonai. Eta horrez gain, erabaki batean, Polinesiari buruzko erabakian erraiteko, gehitu zuen xehetasun bat, eranez, inposatzen zaie baita ere frantsesaren erabilera, erabiltzaileei administrazioarekin eta zerbitzu publikoekin duten harremanetan. Geroztik ez du berritxi posizio hori, baina bere doktrinaren parte da, bederen erabaki hortan ala erran zuen. Oinarri konstituzionalaz gain, beraz ikusten dugu bada, oinarri sendo bat frantsesaren ofizialtasun eta elebakartasunaren aldetik, oinarri konstituzionalaz gain beraz, legeak ere eman dio alde bakarreko ofizialtasun hori funts juridiko sendo bat, 1984an, abuztuaren lauko Toubon Lamassoure izen hartu zuen legearen karietara. Lege horren egiazko izena da frantses hizkuntzaren erabilerari buruzko legea, eta bere lehen artikuluan zehazten du, frantsesa irakaskuntzaren, lanaren, trukaketen eta zerbitzu publikoen hizkuntza da. Adierazpen hortatik haratago, lege honen helburu nagusietarik bat, frantsesaren lehentasuna segurtatzea zen, batez ere, ez beharrez hizkuntza edo eskualdeetako hizkuntzekiko, baizik eta inglesari buruz. Inglesari buruzko beldur hori bada beti eta ordan garai hortan lege horren helburua hori zen. Helburu horrekin beraz frantsesa erabiltzeko hainbat obligazio garatzen dira lege hortan, eskolan, publizitatean, edabideetan, lan kontratuetan, ikerketan, zerbitzu publikoetan, adibidez publizitateetan frantsesezkoak ez diren hitz edo adierazpenak mugatzen dira batzutan debekatzera ino. Ondoko urteetan urrats xume eta sakabanatuak eman dira foku ezberdinetatik, ofizialtasun monopolistiko horren inarrosteko edo galdezkatzeko bederen. Izan da hizkuntz gutxituen Europako gutunaren izenpetze eta berresteko saiakera, 1989an, porrot egin zuena. Izan dira Polinesiako autonomi estatutuen onarpen legeak, 1986an eta 2004an, eta murgiltze ereduetako hezkuntza sare pribatuetako irakasleen kontratazio publikorako eman diren ere pausuak. Alors, pixkat pena dena da saiekara horiek balio izan dutela batez ere doktrina konstituzionala indartzeko, besteak beste hezkuntza arloan frantsesa ez diren hizkuntzen derrigorrezkotasuna debekatzeko. Hau da, saiatu dira leku batzuetan Polinesian adibidez hizkuntza taiziera eta beste Polinesiako hizkuntzen derrigortzeko pausua emaiten autonomia estatutuan eta konstituzio auzitegiak debekatu du halako derrigortasunezkoa. Gauza berak hortxikan gertatu da berrikiago. Ordan ikusten dugu pausu horiek, bakarrik lortu dutena gaur arte izan dela konstituzio auzitegiak mugak haratago bultzatzea. Adibidez, diuan eskolen integrazioaz izan zen saiakera bat diuan eskolak, Bretainiako eskolak, saiatuna izan zuten integratzen hezkuntza nazionalean, hau da sare publikoan, eta garai hartan kontseilu konstituzionalak erran zuen frantsesa ez den beste hizkuntza baten erabilera ezin zaie inposatu irakaskuntza publikoko ikastetxetako ikasleei ez eta ikastetxeko bizitzan ez aintzat hartutako hizkuntzaz bestelako disiplinen irakaskuntzan. Hau da, murgiltze sistemarik ez hezkuntza publikoan. Hori izan zen 2001an. Geroztik ze gertatu da. Geroztik, 2008ko ustailaren 23an, erreforma konstituzional bat izan da. Konstituzioan 75 bat artikulua gehitu izan da, eta honek dio, eskualdeetako hizkuntzak Frantziako ondarearen parte dira. Beraz, eztabaidak ugariak izan dira, doktrina akademikoaren baitan, artikulu berri honen zentzua, kokapena eta arau irismenaren inguruan.
Erran behar da beste behin, izkuntzen gaia frantxez konstituzioan, 82an bezala, ez dela erreforma konstituzioan horren berezko helburua. Hor ere, beste helburu batekin hartu zen erreforma eta bide batez sartu zuten artikulu hori. Hasiera batean, 85 bat artikuluaren arau iresmena nahiko lausua bada ere, eskualdeetako hizkuntzen ondaretze horrek, haiekiko sustapen eta babes eginkizuna sortu du botere publikoentzat. Hau da, bete behar bat edo eskumen bat bederen sortzen du. MAPTAM legea 2014an eta NOTR legea 2005an onartuz, Euskalde Kontseiluen eta Lurralde Elkargoen gain, eskualdeetako hizkuntzen sustatzeko eskumen bat sortzea izan da ondorioetarik bat. Beraz, gaur egun eskumen batzu badira eskualdeetan, hizkuntza lekuko hizkuntzen sustapenerako. Baina geroztik, molak legea pasatu da, molak legea deitu duguna da eskualdeetako hizkuntzen ondare babes eta sustapenari buruzko legea. 2021ko maiatzaren 21ko legea. Beraz, lege honen artikulu ezberdinek 2008ko erreformaren ildotik eskualdeetako hizkuntzen sustapenaren alde egiteko tresnen garapena eta babesa zuten helburu. Hala nola, eskola kontzertatu pribatuen gastuak udalen gain ezartzeko adibidez, edo murgiltze sistemaren onarpena segurtatuz. Baina, Kontseilu Konstituzionalaren aintzinean, gehiengoko parlamentariek gobernuaren eskariz, jarritako elegiteak, hor ere bada zer ejan, elegite hori buruz, beste konferentzia bat emaiteko gaia da. Elegite horrek, beraz, legearen... Astapenean, artikulu bat kontrolatzea galeguntzitzaion Kontseilu Konstituzionari eta Kontseilu Konstituzionak zabaldu zuen bere kontrola beste bi artikulu eri. Eta eskatu zitzaion kontrola bai estatu du artikulu hori, baina beste biak berak gehitu zituenak bere kontrolean, zentsuratu ditu. Zein ziren bi artikulu horiek, ez dakit hor zehaztu dutena, ez da, parkatu, atzera. Bi pundu, lehena zen... Aspaldian, egoera zibilaren arloan, arazo bat bazen, zeinu diakritikoen onarpenaren inguruan. Hau da, ene, bereziki enea da arazoa. Egoera zibileko administrazioko langileek eta ez dute onartzen, batzuek ez dute onartzen enea, ez baita, frantxez, alfabetoan. Beste batek zion bezala. Eta orduan zer gertatzen da, behizen asko, nie gabe agertzen direla, eta orduan badira borrokak auzitegietan, auzitegi batzuek onartzen dute, beraz batzuentzat, fantx bat izan zen hola Bretainean, berak lortu zuen, bere burasuek, beste batzuek ez dute zer egiten. Beste batzuetan, ez dakigu zendako, administrazioaren batzu asarretzen dira, prokuradorea deitzen dute, eta debekatzen, fiskala deitzen dute, eta debekatua da orduan erabiltzea enia. Elburua lege horrekin zen, segurtatzea, seinu diakritikoak erabilea alizatea izendapen entzat. Bo. Zentsura izan da fundu horren gainean, eta beraz, gaur egun egiten baldin bada, arriskua da legezkanpo gelditzea auzitegiek aplikatuko baitute erabaki hori. Bestetik, bigarren eta oino ondorio larrigagoak dituen zentsura da, murgiltze eredua antikonstituzionaltzat jo duen zentsura. Murgiltze eredua ez bakarrik hezkunde publikoan, baizik eta hezkuntza eredu bezala antikonstituzional zat eman du erabaki hortan. Eta horrek arriskuan genzartzen ditu, bai ikastolak, kalandretak, diuanak, skolakorza, brezola, xaretako, eskola guztiak, alsaziarrak, taizikoak, denetako. Eta beraz gaur egun, egoera hortan dira, murgiltze ereduko eskola gehienak zalantza hortan. Eta adierazgarri da, erabaki hortan ez duela sekulan Kontseilu Konstituzionalak erreparo egiten 75 bat artikulu hori. Bai, momentu batez, baina ez du oinarri konstituzional baliagarritzat jotzen. Hau da, 75 bat artikulu horrek ez du eskubiderik edo babesik eskaintzen. Balio du sustapenerako politikak eramaiteko bakarrik. Hora beraz, Euskararen marko juridiko horoko ra, Ipar Euskal Herrian, bon, manitzen beste gauza batzu erraiteko ez ditut erranen,
hizkuntz gutituen gutunaren inguruko ez da bai da, ez dut denborari garatzeko, baina nogere ez dira eskubide kolektiborik ez da, eskubide individualik ez da, kontziliazioa ez da, eta ala ere batzutan badirudi epaileak edo legeak gaiten duela horrek ez duela erran nahi ezin direla erabili hizkuntz lurraldeko hizkuntzak, baina hortan gelditzen da. Beraz, azken urteetan ala ere, ez da dena hain iruna, ikusi behar, ertzak esploratzen joan dira, tokiko erakundeak, bada Euskararen erakunde publikoa, hizkuntz politikak ere maiten dituena, baina pentsatzen dut beste batzuek obekia salduko dutena. Euskal Herri Elkargoan ere, izan da deliberazio bat 2018an Euskara eta Gaskonina ofizialtzat jotzeko Euskal Herri Elkargoko eremuan, simbolikoa da, baina egin dute. Hala, orduan, ertz horiek esploratzeko badugu lekua, jakinez konstituzio eremutik at ibiltzen girela. Mila esker. Oso, no, mila esker.